Mimona hau, hainkatarte sartu da, bera. Beitxu, beitxu, zelan sartu na. Bat eta iru, Erik Mendizabal. Zulaika, ondo sartu da. Mucho, eta zaila atera du Ibone Gormatik. Zulaikak barrura. Ibon. López. Ondo Imanol, ze pelota sartu duen. Ibon, hirugarrena jarraian. Zein baino zer indartsuago. Beste bat, Emon Biotor. Zulaika, barrura, ondo Jon. Ibon. Antonetan, ardura guztia, atzelari urdinak hartu du. Zulaika, mot gelitu zaio baina eraman du. Jokoan, Erik Mendizabal sartu da. Atzera, Estu López pasatzerik izan. Ondo jarritako, Imanolek. Bizen ardira, oso ondo. Zumaierra. Ibon. Mucho. Hauze egin du Imanolek eta pelota gelditu. Toki txarrean jarri gainera. Erik Mendizabal. Bote handia egingo dio, ez. López. Zulaika. Postaueko postura, zederki jarritako pilota, iritsi eta eraman. Eraman indau. Eskubizoren joan, gainera torri zaio. Urte nengo da horrek asko. Mendizabal, zira ondia. Asko balio du tanto honek. Erik Mendizabal. López. Ibon. Zulaika. Ibonen eskuinka da, ez da txarra. Eraman. Zer izan dore. Eta entregatu. Eskubiz. Ibon. Txikitzera. Sartu hau ere. Eta eman. Erik, bote ingo dio Imanolidetak. Errebesez. Urtan ingo horrek. Berrogei pelotaka da tanto honetan. Oso tanto derra, eh? López. Ibon Aldazabal. Zulaikak, gaizto jarri. Ondo Ibon. López. Eriken errebotea. López. Utsi eta bizi eta berten galditu da. Lau eta bat, asko bai ezeketan torrek. Bakarra falta bai zei orain, Zulaikari eta Lopezi. Iga bazteko, berrogeita zortzi pilotaka da jobeitu uste. Eta lehen Lopezek ere manduen pilotetako bat harrigarria. Ez da, baina sentzazio imun hau, hainkatarte sartu da, bela. Beitxu, beitxu zelan sartu naben. Ea, berriro ikusteko modua egiten duen. Antxone, baina bai. Hankatartetik sartu eta pelota ikaragarri zaila eraman du Zumaiako atzelariak. Eutxi eta utxi aditu da tantoan euren aukera izan duten arte.